Bueno, uste dut ez dela kasualitatea, ez dela normala dela edo ulergarria dela Martin Ugalde beka generoa lantzea, ezta? Kontuan hartuta hemen Martin Ugalde Kultur Parke honetan dabiltzan hedabideak eta hedabideen inguruko euskalgintza inguruan kontu honek dakan garrantzia eta dakan zentraltasuna, ezta? Hedabidei dagokionez, ez dut ezer asmatzen esaten baldin badut hasieratik bere historian zehar eta lanketa berezia izan dula gaiak eta bi hitz nik uste dut izan direla nahiko garrantzitsuak, ardura eta kontzientzia. Ardura alde batetik hedabideok daukaten paper sozial horri buruz, munduak zabaltzen eta leihoak irekitzen, eta hor berdintasuna nik uste dut izan dela hasieratik lanketa berezia eskatu duen gai bat eta nik uste dut arduraz jokatu dela eta kontzientzia handiarekin iritzi sortzailea garelako azkenean eta mundu bat marrazten dugulako, ezta. Ez naiz luzatuko hortan, ez dut Maitek eta Izaskunek askoz gehiago dakitela gai honi buruz, baina ni bai azaldu nahiko nuke ekimenek zer egin duen kontu honen inguruan, berdintasun lanketari dagokionez. Hasieratik sortu zenetik hainbat lantalde osatu ziren ekimenen, ere ekimeneko lanetako bat zelako Euskal Hedabideen arteko sinergiak landu, elkarrekin egin zitezken proiektuak pixkate pentsatu eta internetei buruzko edo teknologia batzordea egin batera eta sinergia batzordea egin batera eta publizitate batzordea egin batera berdintasun batzordea ere osatu genuen 2015an. Gure helburua zen jakitea beste hedabideok elkarrekin egiten ziren gauzak elkarren berri ematea. Eta horretarako jardunaldi bat osatu genuen, Izaskunen Handaira ere egon zen hemen, parte hartzea handiarekin, da oso interesgarri izan zen. Eta hor balio izan zigun gutxora jaiteko bakoitza zer egiten ari zen eta bakoitza zer egiten zuen elkarri erakusteko, ezta. Eta horreiez, berria taldeak aurkeztu zuen bere berdintasun plana, nahiko hedabideen munduan aitzindari samarra izan dena alde hortatik ere bai. Argia taldeak aurkeztu zuen bere antolatze eredua, nun berdintasuna gai zentrala den eta horren inguruan saiatu diren antolatzen behien lan esparrua eta behien egitura guztia bateratu ahal izateko bizitza pribatua eta bizitza profesionala eta erujarrek beraien dekalogoa aurkeztu zigun, holako neurri batzuk arautzen dutenak beraien jarduera oro, eta Goiena taldetik Arantza Santestebanek azaldu zigun beraien komunikazio parekiderantz gidaliburua, holako gidaliburu interesgarri bat oso praktikoa komunikazioa nola egin erakusten duen, ezta. Hor somatu genuen interesa handia gaiarekiko, eta ez zitzaigun arrotza egiten, baina neurri batean berretsi egin zuen genuen intuizio hori, ezta, jendeak jakin nahi zuela, ikasi nahi zuela, eta batez ere garbi zegoen sentsazio bat zen hedabideok behaien artean transmisio bat egin behar zela, praktiken transmisioa. Jende gutxi etorri behar zuela kanpotik guri erakusteko zer egin behar zen gai honetan. Neurri batean hasieratik ibili zielako hedabideak lanketa horretan. Ordura, kontzientzia eta baita ere ikasteko eta horrela egiteko gogo nabaria, ezta. Emakundeen begira taldean ere Euskal Hedabideak oso presente egon dira, gero Maitek hitz egingo du gehiago hori buruz eta Izaskunek ere bai. Baina uste dut hor egon den parte hartzea bereziki esanguratsua izan dela eta batzuetan balio izan dula berriro nabarmentzeko Euskal Hedabideok badugula behintzat
zer erakutsi kontu honetan. Oraindik zer ikasi asko, zer praktika diferente egiteko asko, aurrera egiteko asko, baina bueno, zertaz lotxatu gutxi ere bai ziur aski. Aurten Emakundek zabaltzen dituen beka, ikerketa bekan, aurkeztu dugu proiektu bat, gure ustez oso interesgarria dena eta da ikertu nahi dugu proiektuaren eta egituran artean dagoen lotura. Askotan asko begiratzen diogu ze produktu komunikatiboak ateratzen diren, ze nola lantzen den hor berdintasuna, zer egiten den, zer ez den egiten. Iruditzen zaigu lotura handia dakala egitura eta erabakiak hartzeko prozedurarekin. Eta gustatuko litzake jakitea, ulertzea ze mekanismoak eta ze lotura dauden bi esparruen artean. Iruditzen zaigulako hortik asko ikasi dezakegula eta baita ere beste edabidentzako ere bai baliagarria izan daiteke. Ulertzean nun hartzen diren erabakiak, nortzuen hartzen diren erabakiak eta hor zer emaitza dagoen gero produktuan, ezta? Aurten ere trebakuntzari buruz, trebakuntza bateratua jarri dugu martxan ekimenen, eta hainbat ikastaroari gara egiten ja, bai teknologiei begira, bai barne antolaketei begira, eta beste bat, ointxe abenduaren batean egin behar dugu bat konziliazioaren inguruan, Eluiarrekin egingo dugu, eta baita ere interesa handia sortu du ulertzeko nola antolatu daitezken lantaldeak, hain zuen ere, ez bakarrik zaintzai begira, batzuetan legeek eta hortarako bermea ematen dut ezta, zaintzak egiteko edo kanpoan ez hori bakarrik baiz eta personalki ere, persona erdian bezala nola egin dezaken bateragarri bere lana eta bere bizitza personala. Eta iruditzen zaigu berdintasunekin lotura handia dakala eta aurrean zen ere beste mota hortako beste ikastaro batzuetan sakontzeko aukera izango dugula. Nola ere, eta ez luzatzea erren, aurrera begira, ze erronkak dauzkagun eta, uste dugu lortu behar dugula gure eguneroko praktikak eta, eguneroko praktikak eman dikun jakintza eta ardura hori transmititzen datozen lankide, generazio berriei eta haien kezketatik ere ikasten. Uste transmisio hori oso importantea dela, eta edabidetan nik uste dut egin dela ondo eta egin behar dela, jarraitu behar dela egiten. Lortu behar dugu gure praktika hori, batzuetan gora bera eta imperfekzio guztiarekin, baina gainerako edabidei ere erakusten. Eta haien aurrean, haientzako ere baliagarri izaten. Zer iruditzen zaigulako, eskaini dezakegu zerbait. Ustut, gure edabidetan emakumeak izan direla lanketa guztia bultzatu dutenak, batzuetan imaginatzen dut bakarrare handian ere bai, baina pentsatu nahi dut konplizidadea ere lortu zutela eta ikusi zutela gainerako lankideen artean. Baina jarraitu behar dugu bultzatzen eta bultzada hori orokortzen eta sustatzen, ezta? Informazioan guardia ez jaisteko, hau da, aitzindari izaten jarraitzeko, alba da, ikasten jarraitzeko, eta elkarri formatzen asmatzeko, eta egituran ere aintzat hartzeko daukagun giza kapitala. Gero eta emakume kudeatzaile, zuzendari eta ordezkari gehiago egon daitezen. Hau da, behar dugu gure teoria hori, gero eta gehiago praktikara eraman.